Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, sentiok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman ditzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoioz. Hoi jainko, seme alaba horrekoak ugatu dituzu lurreko bazter guztietan, eta Andres, Kinta Egon, eta lagun Martin Santuen oloa kristauazi emango bihurtu duzu. Egiztu arren, izan dezatula haien laguntzak, eta jarrai dezaiogula etengabe haien etxentuari. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Esdrasen liburuaren hasieran. Persiako errege Ziroren lehen urtean, Jeremiasen ahoz jaunak esana betez egin, jaunak Persiako errege Ziroren espiritua piztu zuen, eta agindu hau zabalerazi zuen Zirok, hitzez eta idatziz, bere erreinu osoan. Honela dio Persiako errege Zirok, lurreko erreinu guztiak eman dizkit jaunak, zeruetako jangoikoak, eta berari etxe bat eraikitzeko agindurik Judako Jerusalenen. Zuen artean, haren herriko direnek izan bezate bere jangoikoa berekin. Igo bitez Judako Jerusalena, eta eraiki bezaioten jauretxea jaunari, Israelgo jangoikoari, Jerusalenen dagoen jangoikoari. Eta bizirik gelditutako Israeldarrei lagun bezaieten, hauen bizi diren tokietako jendeek zilarrez, urrez, ondasunez, ganaduz eta norberak nahi duen eskaintzez Jerusalengo jainkoaren jauretxerako. Jaiki ziren orduan eta abiatu Judaren eta Benjaminen familietako buruak, apaizak eta lebitarrak, hau da, Jerusalenen jaunaren etxea eraikitzera joateko jangoikoak espiritua piztu zien guztiak. Auzokoek eman zizkieten zilarrezko eta urrezko gauzak, ondasunak, ganaduak eta bitxi ederrak, eta gainera bakoitzak bere gogoz eman nahiziena. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Gurekin haundikiro jokatu da jauna. Gurekin haundikiro jokatu da jauna. Jaunak Siongo atxilotuak erakartzean, bageunden ametsatzean. Gurekin haundikiro jokatu da jauna. Orduan bete zitzaigun ahoa parrez, gure mingaina goratzarrez. Gurekin haundikiro jokatu da jauna. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zion jende taldeari, inor ez du argia pizten, ontzi batekin estaltzeko, edo ohe azpiak jartzeko, baizik eta argi mutilaren gainean ipintzen du, sartzen direnek argia ikus dezaten. Ez baita ezer ezkuturik agertuko ez denik, ez ezer gorderik jakingo eta argitara azalduko ez denik. Begira beraz nola entzuten dira zuen, duenari eman egingo zaio, eta ez duenari bere ustez duena ere kendu egingo zaio. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak
Koreako lehen martiriak ospatzen ditu. Pentsatu behar dugu, mundua olakoa baita, eta komunikabideak eta diren bezalakoak dira, eta historiak izan dituen gora berak ere bai, kristautasuna jaio zela Palestinan. Jesus eta bere apostoluak judutarrak ziren, han bizitu ziren, eta hantxe jaio zen kristautasuna. Lehenengo mendeetan, esan genezake, halako zabalkunde handi xamar bat edukizuela, Mediterraneo inguruan gehien bat, garaian Erromatar imperioa zegoen tokian, Mare Nostrum, eta gero beste Egipto aldera, Egipto eta Etiopia aldera ere, Afrikan nolabekia hasi izan daiteke kristautasuna, eta gero ekialderantz egon ziren kristauak, baita India eta Txina lehiatu ziren, baina hango gora berekin bakar-bakarra gelditu ziren Indiako hegoaldean zeuden kristauak, Tomas apostoluak ebangelizatutakoak, baina iparraldekoak eta egin ziren desagertu denak. Hango gorabera historikoen arabera Kublai Khan batek denak garbitu bai zituen. Eta Asiako zonalde honetan mende askotan ez da kristaurik izan apenas. Gero, pixkoak, komertzioak aurrera egin zuelarik eta hasi ziren misionari batzuk, baina esan genezake mende askotan ez dela apenas kristaurik izan. Gero, kristautasunare aiatu zen Ameriketara, mendetik aurrera, Afrikan hasi izan baita ere, zenbait tokitan, baina biakasik esan genezake kolonialismo garaian eta Asia urruti hartan, aurrera pixka hasi izan Japonen, San Francisco Xavier eta alako batzuk egongo ziren, baina gero sekuleko persekuzioak egongo ziren, eta kasik gutxi batzuk gelditu ziren, talde izkutu gutxi batzuk, baina kasik desagertzeraino, erabat desagertzeraino aiatu zen kristautasuna. Eta Korean ere historikoki kasuren bat baino ez da mende askotan kristaurik egon apenas. Hasi zirelarik, area lehenengo kristauak eta jatzen komertzioaren bidez, eta haiekin batera batzutan zenbait kapellau edo, eta orduan hasi zen nola baite Korean ere kristautasuna sartzen. Hasi da oso gutxi, baina gero esan genezake indar haundi xamarra hartzera aiatu zela. Gaur egun ere, oraindik esan genezake minoria dela kristautasuna Korean, baina minoria fuerte eta bizi handia daukena bokazio asko ditu Korean kristautasunak handaude komunidade oso biziak, esate baterako Korean eukitzen zuten misioa Arantzazuko Frantziskotarrek eukitzen zuten misio bide bat, eta garaian hemen Euskal Herrin bokazio eta asko izaten ziren oso ugariak eta batzuk area joaten ziren, eta ordea oso eskas zeuden. Gaur egun Arantzazun danak oso gabetua daude, eta apenas bokazio bidez, baina Korean bokazio pilo ikaragarriak duen Frantziskotarrek hemendik joandako misionarien medioz. Baita ere, halako gauza gertatzen dira, historian zehar, toki batean garai batzutan oso fuerte dago, kristautasuna, gero akaso benuntz heldu da, beste betutan iliotz gora dihoa, eta Korean esan genezake gaur egun gora dihoa da kristautasuna. Koendikan ere minoria bat da, gehiago dira budistak, beste religiotakoak, baina katolikoak eta kristauak eta badaude dezente eta gainera oso komunidade biziak dituzte, eta misionariak baten dira Koreatik inguruko beste lekuetara baita ere. Eta gaur ospatzen ari gara hango lehenengo martiriak. Pentsatu behar dugu, leku gehienetan hartatu izan duela. Askotan nahasten zuelako, akaso beste kultura batekin, beste mentalidade batekin, eta lehenengo kristauak perseguitzen
saiatu izan ziren eta izan dira leku bilo handi batean. Eta Korean ere hala izan zen, eta gaur ospatzen ditugu hango lehenengo martiriak. Kontutan izan da, baita ere Erromatar inperioan eta gertatzen zen bezala, kristautasunari naiz eta iruditu martiritzaren bidez eta egia da neurri batean beste ikaratuko direla zaila izango dela, baina aldi berean ere modu misteriosuan jainkoaren graziaz horrek ere indarra ematen dio elizari eta martirien odola askotan, gehienetan, akaso beti kristau berrien hazi bilakatzen da. Erromatar imperioan gertatu zen bezala, eta beste leku askotan gertatu izan den bezala, berdin ere Korean. Gaur eskatzen diogu, jangoikoari eta hango martiriei guk ere izan dezagula, haiek izan duzuten estimura, haiek besarkatutako fede berrira ilusio handiz besarkatu zuten, eta jangoikoak doai horien zien ere odola isurtzera jokoa. Eskatzen dugu, guk ere, guk ez dakagu, jainkoan eskanak, ingo persekuzioik, ingo zaitasunik, sentidu hortan, baina eskatzen dugu, guk ferea ere bihotzetik estimatu dezadura, jangoikoak eman digun, altxorrik handiena bezala. Eta egin izagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu, gaurkoan bereziki munduan zehar, pertsonituta bizitzen kristau guztien alde. Jangoikoak indarra eta zaien, haien lekukotzak, bihotz asko ukiditzan, eskatutzaio jaunari. Eskatuko dugu baita ere bereziki gure hildakoen alde. Gaurko mezasantuan bereziki gogoan hartuko ditugu, Gestorai eta Asu Altamira jaunak ere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskalotzailean jaunari. Entzuna eta ona, bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo jaunaren bitartez. Gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zintzen bai, egin zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoan guztiun beti horri, Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Zure santuen fede etormen edarraz, eta berri ematen diozu beti zure elizari, eta artiko erakusten guri zure maitasuna, zure salvamen asmoa gugan betenari, santuen ejemplu edarra
Gogoan izan jauna mundu guztian zabadurik dagoen zure izan. Eramazu maitasuna Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxarotenean baduen gure semeteak, bereziki, Pontxo, Sestorain eta Axur Altamira. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errupezak izan duen, guk guztio betiko bizitza gutxi dezagun. Jagoikoaren amamania doatxuarekin, San Jose bere Senamantin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure abisire izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzako Jesu Kristo zure sentenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko augustegi horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltzan guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutxean jarretuz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zentuetan zerana, santu izan zure izena, etor beri zure erreinoan, egin beri zure naia zerrotezetan horrein, emain zure horretako ogian, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen dut ezkero, eta ez duten galduren man, baina atera gaitzen zuzetik. Atera gaitzen zuzetik gaitz guztietatik emai guztu bakera gure gurutan, zure errukiak eskartekak garbi bizi daitezen eta eskualdeetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten duzuen nire bakea ematen. Begira zure egizaren sinestinari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, emai oso egizaren bakea, eman batasuna, errege bizita izera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik gabe emai oso bakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzun. Ona hemen jangoikoaren bildotxa hona munduko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren dira.
indartsuen janaria harturik, mantegi santuen ospakizuna egitean, apalik eskatzen dizugu jauna, Kristorekin lehiak bat eginik, joka dezagula egizan, gizon emakume guztien salbamendu alde, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua, zoazte jaunaren